Gau izula segitzen, Bai, lasai. Hortxe ditugu aurrugurra ematen. Esain. Luis Prieto. Pantaina itzari jakau, beltzian dakau. Normala hoi? Errepika bera. Bai, kareta jarriko dut. Bale, ba. Kontrola duzuke ja, kareta. Bueno, baguaz, Arratsaldeon Euskal Telebistako ikusentzule guztioi, gaurko honetan Bermeoraino etorri gara. Bertan jokatuko baita Bizkaiako herriarteko pilota txapelketako final handia Markina eta Gernika izango ditugu nor baino nor gehiago. Aurtengo edizioko bi talde indartsuenak hain zuzen ere eta finaleko lehenengo partida kadete mailako pilotariek jokatuko dute Markinaren aldetikan. Xabier Arrizabalaga eta Mikel Urizar izango ditugu eta Gernikaren aldetik berriz Urki Otazua eta Mikel Esain lau protagonistak jada kantxan ditugu. Finala beraz momentu batetik bestera hasiko da eta guk ongi etorri emango diogu gaurkoan gurekin komentario lanak egingo dituen Carmelo Ariznabarretari. Arratsaldeon, Carmelo. Arratsaldeon, Mikel. Bueno, Carmelo, jakingo duzuen bezala, pilotari profesionala izandakoa, egun Bizkaiko Federazioko hautatzailea dugu eta beraz Bizkaiko pilota barrutik ezagutzen duen gizona. Bueno, hortze gabiz, lan pizkat egiten, oine federatzioa sartu den jende berriari pizka laguntzen, da, bueno, haien esanetara, eta, bueno, gaztiekin lan egiten pizka, eta gehien bada, bueno, aste barruen entrenamentu teknikoak egiten, da, bueno, momentuz gustora, eta behintzat gure betiko munduan, pelota munduan. Bueno, esan dudan bezala, Carmelo, gaurkoa egun handia da, Bizkaiko herriarteko txapelketako finala jokatuko delako eta itxura batean behintzat arratsalde polita dugu aurretikan. Bai, alaze da, beti danik herriarteko txapelketa beti beste sarma bat izan dugu, beti herri horiek, herri bateri, zeure herriari arpegi ematea, izaten da politena pelotari bantzetzako afizionatu mailan, da herri batentzako txapela irabaztea hore handi bada eta pelotari guztiek aldan guzti emango dabe, guren herrietarako txapela eramateko, Ikusi duzuen bezala hasita finala lehenengo sakea Gernikari tokatu zaio eta hortzen dira piloteoan gaurko lehenengo partidako lau protagonista. Arrizabalaga ezkerrez moztu, nola edo ala eraman egin du Otazuak, berri ere Arrizabalaga moztuta, Otazuak atzera ezker gantxoz, Arrizabalaga, pilota ona du Urizarrek, ondo bildu du eskuinez, Esain, ondo atzeratu du oraingoan Urizarrek, zazpitikan berriro Esain, gora alde egin dio lehenengo pilota horrek, bat eta huts Markina aurretikan. Bai, alaze da, bueno, teoria meintzat, danok izaten dabe, Markinarrak kadete mailan favoritoak diesela, bikote horrekatua daukate, Urizar pelotari oso segurua da eskumakin ere gainera egurra ematen dio. Arrizabalaga aldiz pelotari polita da, aire asko sartzen dana, egunek izan ditu, normala delez un niño gazti da, eta ez da oso niño erregularra, baina, claro, adin horrekin normala da, baina bai oso ausarta. Da, bueno, nik uste bikote oso orekatu eta gogorra egiten dutela, eta, bueno, Gernikarrak aldiz, partidu gorra izango dabe, Esain atxelari polita da, eskubiek solte ditu, da Otazuak esaten dabe, bueno, eskerrakin golpe izugarria daukala, uindala gitxi, nahi eta adina aurrera jun, uindala gitxi hasi dela pelotan, da momentuz, bueno, ikusten jako aurrin ez da hain ondo mugitzen, baina, bueno, egurra ematen diola eskerrakin, da
ikusiko haber, Gernikarrak lortzen badute partidu hau orekatzen, ez? Bueno, eta ikusi dugu lehenengo tantoa egin bezain pronto, markinarrak saskira joan dira, pilota aldatzera, profesionaletan badakigu, Carmelo, istilu handiak izaten dira pilotekin, batzutan gehiegi ibiltzen direla, hurrengoan gutxiegi, lurrean gehitxu ibiltzen direla, sekulako komeriak izaten dira, adina hauetan ere izaten aldira horrelako istiluak edo... Bueno, ez hainbeste ez, baina beti egoten da zozarrez. Bueno, ingoan final egun hauetan Feazinua jarri zuen asteazkenean pilota aukerateketa, da herri bisetako pelotariak etorzien, da aukeratu zuen pelotak, ez? Noski, nik uste markinarrak pelota bizizagoan izango dabe, bisek indartu edizelako eta esaineri lan asko emateko, ez? Gutxe egin du sakea eramaterako orduan esainek, 2 eta 1 markina aurretik handugu, sakea Arrizabalagarentzat, hortxe dugu aurrelaria. Ezkerra ere zerantzun dio Otazuak ongi aukerako pilota Urizarrentzat, ondo astindu du, 10. kuadrotikan, eraman esainek, aukerakoa zuen Arrizabalaga baina ez da sartu, berriro ere indartxu Urizar, ezkerrez ongi erantzun dio esainek. Atzera etorri eta Arrizabalaga. Ezkerrez Otazua. Moztu Arrizabalagak, eraman Otazuak. Ezker paretean itxatxi egin zaio pilota hori Urizarri baina ongi atera du. Ea zer egiten duen Otazua, moztu ezkerrez eraman. Arrizabalagak atzera esaine, sotamano ongi. Arrizabalagak azetantua jokatzen ari diren Carmelo. Bai, tantu erra, benetan danetat egin da beha, eta bueno, honi ikusi da, esan dugun, Arrizabalaga pelotari ausarta dela, gustatzen jako horreko kuadrortan jokaldiak egitea. Behingoan, ipar eta bota edo azkenien da txapepera jungiako, ez? Baina tanto honetan ikusi da, atxelari biek postura gona daukazela pelota egiteko. Da gustatu zei, Urizarren eskuma kada bi horiek eta nola esainek eskerrakin, hemen behatzi kuadrotik zeharrez altzatu dagoen eskerrakin, ikusten da besoa librea daukatela bisek eta, pelotan egiteko aukera hona daukatela. Bat eta bi, sakea Gernikarentzat, hortxe dugu Otazua. Erdi-erdiko sakea, arazorik gabe eraman du Urizarrek. Esain, ondo ezkerrez. Arrizabalaga, Urizar barkatu zazpitikan. Esain eskuinez indartxu. Eutxi Urizarrek. Jokoan sartuko da Otazua, ezkerrez moztu. Ezkerrez baita Arrizabalaga ere, pilota ona du Otazuak, moztu bien tartera. Ondo eskatu eta ondo atzeratu du Urizarrek. Kexu ziren armainetatik. Dudako izan da, nik uste barruan izan dela argi, ez? Hori, bebai, justuen. Ozta, justu libratu du goiko txapa, baina barruan izan da ondo eskuinez esain. Sartu egingo zaio, baina ondo atera du ezker paretetikan pilota Urizarrek, moztu Arrizabalagak. Atzera oraingoan, bolea sartuko da esain, ondo moldatu da. Esateko lehenengo tantuek ederra doiez, Bai. Peloteo asko, gainera danetako postura sartzean, bai airean, bai esker gantxo, bai sotamano, bai bolea. Politu doie lehenengo tantu hau. Eta aurrelariak ere arriskuak hartuz, Alase da. Nekoizuiako, Ies egin dio. Gainera, lehenengo dan uste fresko dauzela, eta, usteko pelotan egiteko moduen dauzela, baina adina hauetan, gero eta aurrera doien partidu baten bate, haien eutziko da, baina momentuz nik uste partidu oso polita da, ari direla joatzen. Alaxe da bai, momentuz behintzat, ikuskizun polita izaten ari gara, lehen aipatu dugu, dudako 2 pilota izan direla, eta bide batez goazen gaurko epaileak ere aurkeztera, Egoitz Ojinaga eta Luis Prieto ditugu gaurko 2 epaileak eta entrenatzailei dagokienean berriz, markinaren aldetikan Peio Uriona Barrenetxea da entrenatzailea eta Gernikaren aldetik berriz Edorta Bilbao. Sakea Arrizabalagarentzat atera du, aire zerantzute saiatu da Otazua, baina huts egin du 4 eta 1. Alase da, ez? Ikusten da poliki markinarra badu ezela alde iten. Markinarrak ziurtzaz ematen dute puntu hau. Ikuste bikotean Bizkaia mailan onenetarikoa dela. Da, eurek
favoritua direzela danok esan dabe, eta nik uste oso tranquilari jogatzen partidua, eta poliki badoiezela bentajatxu hartzean, ez? Sake Arrizabalagak berriro ere airez erantzun dio, oraingoan txapagainan jarri du ezker gantxoa. Arrizabalagak eraman oraingoan airez, ezkerrez indartsu atzera, Otazuak eman dio galanta, atzera etorrita, eraman pilota Urizarrek, ea zer egiten duen, sartu egin zaio, ezkerrez indartsu Arrizabalaga, dotore ireki du, atzelariari utzi dio, Urizarrek, atzera, esain, ezker pareta ikututa, moztu Urizarrek, ezkerrez esain, pilota ona du Arrizabalaga, atzera, eutxi esainek, ezker gantxoaren bila, intentzio guztiarekin eman dio, baina kanpora aldegin dio gantxo horrek Arrizabalagari. Hala zera, ez, ikusten da ezautzen modun, oso ausarta dela, postura derra dego gantxoz ere, baina, ondino gaztie da, eta ondino ez du zehaztu golpe hori, eta oingoan, ere, besto paritxu bet, ez. Ikusten da, nik uste dut adin horretan sartu bidala, gero ikasteko, baina, gaurkoan berrikuak nahi izango dute gitxitxau sartzea eta tantoak lortzea, ze, gaur final bada, baina bera oso ausarta da, eta oinere ondo sartu da, baina kanpora joaneko. Badoa Otazua. Irten zaio ezker hormatikan pilota Urizarri, baina gora ies egin dio, 3 eta 4 hurbiltzen ari dira. Eta gaurko finalaren funtzionamenduari dagokionean, aipatu behar dugu 3 partida jokatuko direla, lehenengoa kadete mailakoa, oraintxe bertan jokatzen ari diren hau, ondoren juvenilek jokatuko dute, eta azkenik afizionatuek partida bakoitzak puntu bat balio du, eta 2 puntu eskuratzen dituen herriak irabaziko du final hau da. Lehenengo 2 partidak herri bateko ordezkariek irabaziko balituzte, txapela ziurtatuko lukete 3. partidan gertatzen dela, baina lehenengo 2 partida horietatik herri bakoitzak bana irabaziko balu berriz, finala azken partidan erabakiko litzateke, eta guri nola berdintzaigun batak edo besteak irabaztea, espero dugu berdinketarekin iristea, emozioa eta ikuskizuna izateko, Carmelo. Hola da, ez da, gainera 3. partidua guztotu nahiko orekatu izango dela, 4 pelotari pelotari onak joatuko dabe, eta nik uste polita izango zala 3. partidu hori ikustea aurreko partidu bana junda, ez? Baina, Gernikarrak ere partidua ikusten da oin esain zelako eskumak erraman duen, da gainera ondo bastartute, da launa, ez? Ikusten da Markinarra nahi eta favoritu izan, lanin beharko dutela partidua atateko, ikusten duten gainera sasoi hauetan urduritasunak eta kaltiten dabe, baina nik ikusten den 4 pelotariak oso ondo sartu dira partidue, eta txukun ari direla laurak, ez? Hala da, momentuz behintzat, maila politean ari dira, 4ak ere. Urizarrek atzera, eskuinez esain, baina bera aldegin dio pilota horrek, 5 eta 4, berriro ere Markina aurretikan. Esain postura politia ditu, oso libre joatzen du pelotan, da hor ikusi dago, solte junda, baina azken momentu pelotie ganera etorri dago, pelotia paseiako la pizka, eta ezin izan du pelota ondo sartu eskuan, da txapapera jundiako. Ikusten da, baizuk esan da bezala, pilota ongi luzatzen duela, bai ezkerrez, baita eskuinez ere, baina hasiera honetan behintzat agian zertxo bait galtzaile. Adin hauetan normala izaten askotan, postura baditu eta ondino altura dandoko pelotari dela, oin ere oso ondo solte dugu eskue, suertetzarra ez, jundiako lagora, baina oso ondo sartu deskarreko esku hori, libre, eta ondino ikusten da pisu hartu bidagoela, normalan ez ondino gazte-gazti ediez, baina dekon gorputzan da luzera kiloak hartzen dauenean amentik urte batzutara 18 meretsu urteaz, ikusten da posturak ederra dekola atxelari on bat izateko, eta holan jarraitzen badu eta dekon saletasunaz, ikuste pelotari politi izango da. Bado Arrizabalaga. Atera du, motxean, airez erantzun dio. Otazuak, ezkerrez ondo ireki, eraman botel asterrean Otazuak, deja da txokoan ezkerretik.
Txokotik txokora barkatu ezkerrez, eta Dotore amaitu du tantoa, Bai, aurreko kaldi hori ezagutzut asko gustatzen jakola, eta badaki gainera pelota nahi den hor ere eskerrakin ondo saiatzetik ondo zabaldu du, ez du lortu pelota zabalera lehenengoan zabaldu, da oin, bigarrenean, zu ondo azpitik, txokotik txokora, dejada askar batekin, zan amaitu dagoen tantoa. Dotore amaitu du hau. Eta gero adin hauetan ere garrantzitsua izaten da, aurreko kuadro horietan, tantoak amaitzen saiatzea eta arriskuak hartzea. Horrela ikasten baita, azken finean. Hola, askotan adin horretan ere, horrelariek buena asko iten dabe, ez diezo ausartak, baina normalien pelotari hauek ausarta diezenak, jongo dire ikasten ez, da gero auta jarraipen gehiago, rematekin jarraipen gehiago izatea, da gitxitxo jongo diez galtzean, da olako pelotari adin hauekin ausarta izatea, hona izaten da, nahita batxutan, entrenatzaileari nervioso jarri, azkenian partidu baten, igual pelota lartxu galtzen duelako, ez? Baina normala da adin hauetan. Eta gehiago gaur bezalako final batean, ez da? Halaxe da. Urduri egongo dira entenatzaileak ere aulkietan. Sartzen da bakoitzean, dardara sartuko jako peio hori. Gaurkoan puntuak urrea balio baitute, Carmelo. Halaxe da, ez gainera markinarrak puntu honen zain dagoz, juveniletan nahita aukera izan ere, badakite Arerio gogorra daukala Aitor Etxebarriarekin, Bizkaiko juveniletan Bizkaiko mailan honenetarikoa dalako, eta eurek uste dabe puntu hau irabazi behar dutela ala bai, ez? 9-4, 5 tantoko aldea markinarrentzat. Partidan momentuz izan duten alderik handiena. Esain, ongi erantzun dio orain honetan. Bai, oso ondo. Haze restoa. Berriro ere Esain. Ies egin dio oraingoan, Eskuinez Arrizabalaga, gantxoa Otazuak. Irura etorrita eraman Arrizabalaga, badoa Esain. Ederki sartu du Gerria eta ederki atzeratu du. 8 Urizar. Ongi Urizar ere, pilotak enduz. Urizarrek oso pelotaria da, bere adinerako atxelari oso segurua, badaki momentu bakoitzan zerien behar duen, da, beti da nik bizi izan du pelota etxien, aite profesional izan dagoa beste modalitate baten, zesta puntan profesional izan dagoa, da pelota mundua txikitatik dara odolean, ez? Esainek ezkarrez eraman, airearen bila keinu egindu baina ez da sartu azkenean Arrizabalaga, aire ez ongi Esain defentsan. Pilota ederra du, moztu, eraman Otazua, keinua berriro ere, Urizarrek Dotore jaitsi du pilota hori, ea zer egiten duen Arrizabalagak, atzera! Ezker sota mano zongi Esain, eskuinetikan, atzera Urizarrek, eman dio bizi dator pelota. Ezkerrez ongi, ederki sartzen du Mutillo Negarria, Eskuak baino txut, eskubie behintzat azpiko postura oso politia ditugiak, bai eskumaz bai eskerraz, oso inden du pelota, libre besua solteu, eta postura gerra ditu pelota ditu. Ez dira ulertu hor, ez dira ulertu. Bata bestien itxoiten. Bai, gainera etorri zaio pilota hori Otazuari, Esainek uste zuen bere laguna sartuko zela, azkenean ez bata, ez bestea, 10 eta 4, 6 tantoko aldea, pixkanaka handitzen. Bai, azkenien, urtien zeharria askotan joatu dabe, ezagutzen dire, eta zozer gaitik esaten dabe markinarra gehitxo dizelako. Nik uste, poliki, lan gogorrak egiten goitu Gernikarrak, markaioara eusteko, da poliki, markinarrak baduiez astiro, hogeta bigarren tantua lortzea, ez? Gantxoa eta Dotorea. Ondo Arrizabalaga, Batez be nola jundan bi, ez? Sakia tara eta... Ez du bitan pentsatu, Hori da. Zuzenean aurrera. Hori da, ikusten da, bere barruan hori erremataitze esaera hori dekola, eta nola sakia eman da segidu jundan pelotan bi, ez? Aurrelari zena? Bai, hori da. Eta gaur egun funtsezkoa da airezko jokoa menperatzea, ezta? Bai, gero eta pelota be bizisauak joatzen dabe, eta boteri bare oin gehiago airean joatzen da, bai sotomano, bai airez, da gero eta joku askarrau da, eta aurkariari denbora bititxoa emateko be, airean joatu eskero, bentaja handizagoa, ez?
Berriro ere ezker gantxo, Arrizabalaga ondo eraman du Otazuak, Esain. Eskuinez gehiegi arrotu du pilota hori, eta gora alde egin dio. 12 eta 4, eta pilota gehitxo galtzen Esain, Bai, hori da. Sei zazpio baditu galdu bueno, postura ikusten da daukatela, baina, bueno, jarraipen hori peloteoan ondino landu inbarko du. Da, ikusten da Gernikakoi kostetan jakola tantu egitea eta gainera galtzen basu, markinantzako hobetu ez. Airez berri hori Otazua, etzen errasa pilota kada hori, baina ongi eraman du. Urizar zabaletikan, moztu ongi, eta tanto. Nahi baino hobeto. Bai, nahi baina gehiago jaitsi du. Hori da. Mostera, segurazki mostera junda, baina atxamar puntain jodeu, da ondino txapa gainean geratu dago, eta gainera horrek erdi eskapadak boteri bestu ematen, da bueno, horkoan suerte izan dute, da beste tanto da gorrientzak. Eta hasieran aipatu dugu, lehenengo partida honetan, kadete mailako partida honetan, markinarrak zirela favorito, hasieran partida berdindu xamar joan da, launa berdinduta ere joan dira, baina orain 9 eta hutseko partzialarekin 13 eta 4 aurretik ditugu markinarrak eta partidua hausten ari da. Eraman, ezker bolea Otazuak, pilota derra du Urizarrek. Ezkerrez ez du nahi beste atzeratu. Ondo Esain. Zazpitikan Urizar. Eraman. Ezkerrez Otazua ondo ireki du. Sotamanoz Arrizabalaga. Urizar eskuinez. Esain. Erori egintzaio pilotaka da hori. Esain berriro ere ongi ezkerrez. Seitikan Urizar. Esain. Arrizabalagari sartu egintzaio pilota hori. Ongi atera du azkenean, baina erori egintzaio pilota Otazuari 14. markinarrentzat. Bai, horraldia dago ez, nahita kantu batzutan edo momentu batzutan Gernikarrak aurrea peloteoan aurre hartzea, ikusten da markinarra tranquil dauzela, ez dute errez tantu ez hartzen Gernikarrak, beraz badakite tantuan zehar berriro ero menperatuko dute edo aukerak izango dutela tanto amaitzeko, ez? Arrizabalaga aukera daukanean tanto itzen du eta Otazuak aldiz kostetan jako. Da atzean Urizarrek ere ikusten da pelota gitxitxo galtzen dagoela, Esain baino. Aipatu dugu hasieran, gaur Bermeon garela, Bermeoko hartza pilotalekuan hain zuzen ere, eta honen arrazoi nagusietako bat da, aurten betetzen dela frontoi honen 100. urte urrena, Carmelo. Bai, alase da. Indala urte baten bate basegoan hemen pelotan jokatzen. Bermeon. Magina bat partida jokatu dira hemen, zuk ere pentsatzen du, Carmelo, jokatuko zenuela? Noiz edo noiz? Bai, ja umetatik, ja goratzen da, eskola arteko txapelketak ere galdako Bermio toketan jakun jokatzen, gainera lehenen urtian 8-10 urtekin, 8-9 urtekin, da gero profesionetan iraian erdian edo egoten da Bermioko festak izaten diz, da hemen beti ere profesionotako jaialdi egoten da, beraz Bermiok betidan izan du pelota kutsu hori, da orain ere, pelota eskola behor dago, eta segurazki festatan ere profesionalak ametik hartuko direzela. Frontoi polita Bermeoko hau. Bai, gainera, herri erdian, da hori eskertzekoa da, holan, bai saletu eta bai herriko umiek, frontora etorteko, pelotan egiteko ez teki aitzakin. 16. ere egin dute markinarrek, eta pixkanaka etxitzen ari dira. Gernikako ordezkaria burumakur ikusten ditut, Otazu eta Esain, nagusitzen ari baizaizki aurkariak eta momentuz behintzat ezinean. Badoa Arrizabalaga. Airez sartu da Otazua, baina oraingoan ezin eraman 17 eta 4. Bai, bazuk esan duzun modun, launa jundiez da betik orain zelako aldea atzara da ben, Arrizabala ere zakatzailea da,
Otazoak askotan lagundu nahi du esain eri izakea kentzen, baina ez du lortzen txapa gainean jartzen. Gogoratu ikusentzuleo, Bizkaiko herriarteko finala jokatzen ari direla Markina eta Gernika, egun handia beraz gaurko hau, Bizkaiako pilotarentzat eta izan ere Carmelo, herriarteko txapelketa hau beti da berezi, ezta? Zure herria ordezkatzen duzu jende desente joaten da pilotalekuetara eta polita izaten da, ezta? Da, ez nik uste, azkenien talde lana da ere, gero saletuak zure herritik gehien mugitzen direzela da txapelketa hautara, azkenien pelotaria barik, eskola guztia, pelota eskola guztia eta baita herri guztia joatzen du, ez? Da, nik uste txapelketa oso polita dela, eta gainera, zeure lana barik, 3 partidutako lana kontuan hartzen da, eta nik uste hor ikusten da, herri batek lan egiten duenean pelotan, ez du bakarrik bikote ona bat izaten, baizik eta finala heltzen bat zara, talde hona duzule seinale, eta hori polita, ez? Alaxean, normalean, pilotan zuk egiten duzunarekin nahikoa izaten da, hau da zure partia irabaziz gero nahikoa izaten da, baina hemen talde lanada garrantzitsua, hau da zuk irabaziarren ondoren besteek egiten dutenaren menpe geratzen zara. Alaxe da, ez? Ikusten da beste herri batzutan ere, aurreko kanporaketan ere, pelotari bikaina egon diesela, Bizkaiko honenetarikoa beste herri batzutan egon direz, baina bere partidu irabazi eskero ez du nahikoa, ez? Azkenian behar duzu beste partidu bietan ere bikote honak izatea, eta nik uste hori herri baterako eta pelota eskola baterako polite dela, ez? Danien pelotari honak izatea, eta azkenien danon arteko lana kontuan hartzea, ez? Ederra tantoa berriro ere Arrizabalaga gantxoz, bolea zerantzun dio sakeari Otazuak, zuzenean aurren egin du Arrizabalagak, eta dotore amaitu du ezker gantxo horren bitartez, 19-4 partida hautsita, Carmelo. Oso, inda dago, ez? Gainera oso lasai, oso tranquilari dire Markinarrak. Ikusten dabe arrisku ez daukala partidu honek, eurek menperatzen dutela denpora guztie jasaketik menperatzen ari direla, da momentu batzutan Gernikarra menpean hartzen bada bebe, kostatzen jakola tanto ikia eta oso tranquilari dira Markinarrak. Arrizabalaga, ezkerre zireki, baina gehiegi aspaldiko partez, tantoa Urdinentzat, tantoa Gernikarrentzat, 5 eta 19. Hor ikusten da, ez diola botea santu egin da alan dabe, nola esan dugun, ez? Hori errematatzaile gogu horrek, hori pelota buena itxeko nahikoa esan da alan dabe, horra azken momentuen, ikusten da bote txarran mandagoela, alan dabe, junda pelota zabaltzera, ez? Nahikoa esan pelota atxeratzea eta urrengoan aukera hobea izatea, ez? Baina, bera Holanda, errematatzailea, eta nahi eta bote eskasa eman, hor ere junda pelotia zabaltzea. Eta horrentxe eskatu dute lehenengo atsedenaldia, eta hori ere Carmelo pixka bat horrek ere harritu dago, ezta? Horren besteko jipoia hartzen ari eta atsedenaldirik eskatu ez izan entrenatzaileak. Baina uste dute afizionatu mailan entzun da dego deskantzu hartzeko tanto egin behar duzule. Horreitik izan da, ez? Gehien bat, askotan ere pelotariak nahi dute, askotan tantu ez zeitearren deskantzua lortzeko, ze, askotan horrelako takadak suertatzen direla, baina uste dute afizionatu maila behar duzule tantua eskuratzea deskantzatzeko. Eta esan da bezala, partida hautsita 19-5, lehen ere aipatu dugu, launa berdinduta joan direla, baina ondoren 15 eta hutseko partziala sartu diete Markinarrek Gernikako ordezkariei, 19-5 une honetan, eta lehenengo puntua, finaleko lehenengo puntua, 3 tantora soilik dute Markinarrek. Arrizabalaga eta Urizar momentuz oso lan txukuna egiten, eta bietako nabarmentzekotan aurrelariaren ikuste dut oso ondari dela, ez asko arrisgatuz eta tanto batzuetan asmatuz eta gauza politak erakutsiz. Batez be, Urizarrek langitxitxo dekolako eta Arrizabala ikusten da sakea mina hundieten dagoela eta sakez ez badu lortzen tanto, rematean gaur oso ondo dabiela, ikusten da ondo sartzen dela eta gaur gainera hainbat tanto politen ditula eta ikusten da oso gustora dabiela gaurkoan. Otazuak atzera ezkerrez, badator Urizar. Eutsi eskumarekin.
Esainek eskatu, ez du nahi bezain beste, arrotu pilota ezkerrez, ongi oraingoan Gerria ondo sartuz, Urizar ere ezkerrez, atzera Otazuak, Urizar, pilotaka da ona, zortzitikan eraman Esainek, airearen bila Arrizabalaga, Dotore ezker gantxoa, eraman Otazuak, bolea oraingoan azte tanto egin duen Arrizabalagak. Bai, ederra, gantxoa ona, ez du lortu zabalera bota, baina indarra hundiaz txapainan jarri deu, da hurrengoan bere boleaka da itxela, askarra eta ondo baztertuta gainera, ez? Tanto oso. Gauza politak erakusten ari da bai Xabier Arrizabalaga. 20. tantoa lortu du, bolea horren bitartez. Bi tantora dute finaleko lehenengo puntua. Hortxe duzue irudietan Markinako aurrelaria Xabier Arrizabalaga. Badoa pixkanaka sake ateratzera. Irten zaio pilota ezker hormatikan, eraman Esainek, Urizarrek eskatu eta ondo atzeratu du. Ezkera irdez, eraman Esainek, etzen batere erraza pilota hori. Ez, pelotaka da derra eta defentsare oso zona. Bai, Urizar, ongi atzeratu du eskuinez. Esain ere ongi. Berriro ere Markinako atzelaria. Otazu orain laugarren kuadrora aterata, Sotamano zerantzun. Arrizabalagak, Esainek atzera, ongi, pilota luzatuz. Goiko sarea jo du. Bestela ongi atera zuen pilota hori ezker paretetik Gerria ondo sartuta, baina gehiegi loratu du pilota. Goiko sarea jo du, 6. tantoa Gernikarrentzako. Gernikarra bane izango dute bentsat maitxa txukundu, ia berre horrek zifra bi, ez gube profesionaletan askotan esaten gontxe, aunque sea Gutxienez 10. tantona iritsi ez da? Bentsat zifra biko numero bat ez, lortzea ez. Partida itxuratzeko gutxienez ez? Hori da, bentsat urrengo gunien egunkarian ikusteko bentsat apurbet potolotxoa zenbakia ez. Atera du Otazuak. Eraman Urizarrek, ezkerrez Esain. Laugarren kuadrora irten da Arrizabalagak atzera. Ongi Esain. Urizar bostetikan. Pilotaka da ona. Eutxi Esainek. Arrizabalaga sartu egin da, baina bai, gaiztotu egin zaio pilota hori ezker Orman sartu da guztiz. Ezin izan du eraman. Tantoa beraz Gernikarrentzako 7. Eta lehen Carmelo esan dugu, beti herriarteko txapelketa hau berezia dela. Eta bueno, pentsatzen duzuk ere zure garaian jokatuko zenuela, noiz bait ez da? Ze oroitzapen dituzu? Bai, pentsak atetetik hasit nagusi maila arte, oroitzapen politena da, esatean nire afizionatuko azken partidua nire herriarekin joatzea izan zala, Gernikan joatu gendun finala, Maiabien kontra, eta gure partidua, nagusiko partidua, tantu bategatik galdu gendun, 22-21, pena izan zen, baina, betirako oroitzapena izango da, nire afizionatuko azken partidua, herriaren alde jokatzea izan zala, eta nahi eta azken tantu bategatik galtzea, polita zen, ez? Azken partidua, nire betiko lagunearekin jokatzea, herriko lagunarekin, eta pelota eskolako lagunekin jokatzea, eta niretzako hori oroitzapen polita izan. Hala da bai. Badoa berriro ere Arrizabalaga, partida honetako azken sakea berarentzat. Eraman Esainek, Urizar, ongi atzeratu du. Ies egin dio Esaini, amaitu da Bizkaiko herriarteko finaleko lehenengo partidua, 22 eta 7 nagusi. Markina, Xabier Arrizabalaga eta Mikel Urizarrek erraz irabazi dute lehenengo partidua, Carmelo. Ikusten da gehiago zerela, eta gero eta partidua gogortzen fundanean, ondino aldea handiagoa, ez? Atxetik uste dut Urizarrek askoz pelota gitxitxo galdu ditula,
esain behartuta ibili da, da Arrizabalaga alde aurretik gehiago izan dela, Sotazo baino gehiago. Sake bikaina egiten ditu eta gainera tanto amaitzen ere ikusten da badakila, ez? Da orduen oso tranquil eraman dute partidua eta ez diotela momentu baten behartu. Da azkenean pronostika esan dagoa, ez? Markinarrak partido irabaz behar zuela eta holan lortu dute puntua Markinantzako. Halaxe da, pronostikoak bete dira, lehenengo puntua beraz Markinarentzako, beraz bigarrengo partidua irabaztera derrigortuta dago Gernika, bestela txapela Markinarrentzako izango baita. Guk atxentxo bat hartuko dugu eta bigarren partida hasterako itzuliko gara, orain arte.